Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 9 astelena. Elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan platora txuri oio etorriko da. Boikotak, desinbertsioak eta zigorrak mugimendutik irailerako hainbat ekintza prestatu dituztelako Palestinaren alde eta hauek aurkeztera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1934ean, Britainiako faxisten alderdia ez zen pasa Londresko Hyde Parketik. Urte berean, falangista bat eta sozialista bat hil zituzten Donostian atentatu banatan. Berean baina 1971an Atika kartzelako matxinada hasi zen Ameriketako Estatu Batuetan, 1300 presok guardiak baitu zituztenean. Eta bukatzeko, 1976an Basaurin 11 emakume atxilotu zituzten abortatzea egotzita. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diarioen notiziasen titular nagusian, Nafarroan bizi diren atzerritarren 20,4%, 24 urte baino gutxiago ditu. Foru erkidegoa bigarrena da Euskal Autonomia Erkidegoaren atzetik. 15 eta 24 urte bitarteko kanpotarrei dagokienez, 12,8% direlarik. 131.087 atzerritar daude. 4-3, 24 eta 65 urte bitartean dituzte. Argazki nagusian, konpartsak eta dugunak zaindutako segizioa. Milaka lagunek jarraitu zituzten dantzarien eta agintarien desfilea. Titularrean, Iruña pribilegioak elkartuta. Hiria buru belarri aritu zen bere sorreraren 601. urteurreneko ekitaldian. Beheko argazkian, ikusmina baselizaren aurrean dantzariek egin zuten dantzaren aurrean. Titularrean, Otsagabiak muskilda eta Iruñeko gaiteroak omendu ditu. Hori koloreko berrietan, Brian Zaragozaren hitzak ditugu, sinesteko eta azteko talde bat behar nuen, eta osasunarekin ez nuen zalantzarik izan. Honen beheko berrietan, alde batetik, Venezuelako oposizioko kidea Madrilera iritsi da asilo politikoa jasotzeko. Beste alde batetik, bandera komunista espoliatuak Karlismoaren museotik atera dira. Jarraian, Sánchezen ministroen bigarren bizitza. Eskuineko berrietan, Goikoan, 22 urteko gazte bat oso larri dago munetan labankada bat jaso ostean. Behekoan, Adanok bere festa solidarioa ospatu du Berriozarren. Diario de Navarraren titular nagusian, Madurok erbesteko atera ireki dio Espainian asiloa jaso duen Gonzalezi. Oposizioko hautagaia Madrilera iritsi zen atzo Espainiako hegazkin militar batean. Argazki nagusian, haurrak eta helduak erraldoiekin batera daude Sarasate pasalekuan. Titularrean, privilegiozko arratsalde bat. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroan gertatzen diren suizidioen bieren gizonezkoenak dira. Beste alde batetik, 22 urteko gazte bat oso larri dago, munetan labankadaz zauritu ondoren. Goiko berrietan, batetik, iraileko Ama Birjina Nafarroan zehar dabil. Bestetik, osasuna taxoareko ondarearen 157 dauka. Azkenik, Roglizek bere 4. Espainiako itzulia irabazi du. Gararen titular nagusian, lasaitasun handiagoa baina aurrerapen txikia Hondarribian berdintasunezko alardea lortzeko. Jaizkibelek lehen aldiz desfilatu du konpainia gisa, espazioak irabazi ditu eta agintariek harrera egin diote, baina alardeko gainerako konpainiek ez dute Gernikako arbolan elkartu. Argazki nagusian, ez dago Urdaibai eta Arraun lagunak gainditu dituenik. Urdaibaik eta Arraun lagunakek euren nagusitasuna berretsi zuten Arraun denboraldian Kontxako banderaren bigarren igandean. Txoek euren 8. bandera irabazi zuten, Gorka Aranberrik aita Manuel berdindu zuelarik. 3. Lugainene maila bikaina izan zuen arren, bigarren izateko bakarrik borrokatu ahal izan zuten aurrekarien aurrean. Eskuineko berrian, Ernairi babesa adierazi diote milaka lagunek Donostian. Ernaik deitutako manifestazioan gazte erakundeak azken hilabeteetan jasandako erasoak eta ezarritako 290.500 euroko zigorra salatu zituen.
Beheko berrietan, ezkerrekoan, ikasleak alokairuko etxebizitza bat aurkitzeko erronkaren aurrean. Logela baten batez besteko prezioa 483 eurokoa da. Eskuinekoan, berriz, Madrilek asilo politikoa eman dio Elmundo González Urrutiari. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, gaurtik aurrera Iruñeko alde zaharrean apartamentu turistiko gehiagorik ez. Aurrerantzean lizentziak ukatzea adostu dute EH Bildu, PSN, Geroa Bai eta Zurekin alderdiek. Eskuineko berrietan, goikoan, Mousa bizilagunaren kanporatzea ekiditeko herri bazkaria egin dute Txantrean. Kanporatze agindu mehatxoa gainean du Mousa txantrearrak. Bizilagunak bildu dira prozesuari aurre egiten laguntzeko. Behekoan, ostiralean abiatuko da Bardoak Nafarroako taldeko bertsolaritza txapelketa. Irailaren 13an hasi eta urriaren 26an amaituko da Garesen. 13 talde eta 100 parte hartzaile inguru izango dira 2024ko Bardoetan. Plaza berri zenbait gehitu dira eta 18 udalerrietan jokatuko da aurten txapelketa. Kaixo, lehen aipatu bezala orain Txuri Oiorekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Ongi, bai. Bueno, uda zer moduz ongi? Bai, nahiko lanekin eta dugun lanak gero azalduko dugu eta nahikoa badugu, baina ongi, edo oporretarako ere egunak egon dira. Orain, irailerako boikota desinbertsioak eta zigorra mugimendutik hainbat ekintza prestatu dituzu, ez da, Palestinaren alde. Bai. Baina horrekin hasi baino lehen, igual, guazen lehenago mugimenduaren inguruan hitz egitera. Bai. Noiz sortu zen, zergatik? Bueno, Palestinan sortu zen BDZ mugimendua 2005an, orain dela urte asko. Gu pixko bat lehenagotik, orain dela 20 urte eta piko, hasi ginen boikota lantzen, bai? Zergatik, palestinarrak ere hartu zuten hori, gu palestinara askotan joan gara, han brigadak egin ditugu eta hango jendearekin harremanak izan ditugu. Orduan, bagenekien zer ari ziren prestatzen boikotaren asuntoa, pixka bat oinarritua Hego Afrikan egin zen boikotarekin eta izan zituen lorpenakin, bai? Eta han ere hasi ziren eta bai bertarako, baina gehien bat nazioarte mailean lantzeko boikota, desinbertsio eta zigorrak Israeli giza eskubideak betetzen ez dituen bitartean. Eta horrela joan da zabaltzen munduan zehar, mundu osoan zabaldua dago, eta bere lorpenak baditu, baina oraindik ez dugu lortu helburu nagusia. Eta nolakoa izan da mugimenduaren bilakaera urte hauetan zehar? Hori esaten izun bezala, joan da mundu guztira zabaltzen herrialde izugarrietara, eta emaitza asko egon dira, bai boikotarekin, boikotak ere baditu arlo ezberdinak, komertziala, diplomatikoa, kulturala, akademikoa, armamentistikoa, eta horietan denetan zenbait lorpen egon dira, bai? Eta lorpen handiena da zabaldu dela mundu osora, bai? Askoz gehiago zabaldu da urte honetan zehar, ikusi delakoz beharrezkoa dela, ez? Israel mugiarazteko dagoen izugarrikeri honetatik, ez? Eta gure gobernuek, Mendebaldeak, Estatu Batuak, laguntza osoa ematen diotela Israeleri, eta orduan boikota gehien bat lantzen da herriaren aldetik, mugimendu sozialen aldetik, baina mugiarazteko gure gobernuek beste posizio bat hartzera Israelekin, hau zer da, ez? Ikusi dugu Hagako nazioarteko auzitegi gorenak eman duela epaia uztailean, esan du genozidio hau geldiarazteko nazioarteko konplizitateak bukatu behar dela
legez kanpokoak direla, konplizitate horiek guztiak nazioarte mailan, baina hala ere inork ez ditu betearazten, ez zigorrak, ez desinbertsioak ez dira betetzen. Nazioarte mailak, gobernuek, nahiz eta nazio batuen erakundeak ere esan, eta nazio batuak 76 urte daramazki baita ere ebazpena pila batekin, eta ez ditu bete bat ezik. Eta bat hori izan zen 48an estatuaren sorrera. Nazio batuek onartu zuen Israelgo estatuaren sorrera. Lehendik etzen existitzen eta hor sortu zen. Nazio batuen erakundearen babesarekin. Eta hori bete zuen, sortu zen estatu bat, baina beste ebazpen guztiak, 76 urte hauetan, bete gabe gelditu dira. Denak. Eta beti legea hausten ari da. Erabat, ez? Kolonia etengabe, koloniak eraiki dira Zisjordanian, lehen Gazan, eta okupazioa, kolonizazioa, apartheidak jarraitzen du urte hauetan guztietan, baina ebazpenari kasurik ez, eta inork ez ditu betearazten. Eta orain, ze puntutan dago egoera, Palestinaren egoera? Bueno, denok ikusi dugu, iaia urte bat daramagula egoera honetan, genozidio honetan, eta genozidio bezala onartua dago nazio batuetan eta Hagako Auzitegi Gorenean ere, baina jarraitzen du, ez dugu geldiarazi. Eta mugimendu soziala izugarria dago hemen eta mundu osoan, baina ez dugu indarraskirik hau geldiarazteko, ez? Eta kolonizazio horrek jarraitzen du, okupazioa jarraitzen du, sarraskia jarraitzen du, baina esan behar da ez dela oraingoa. Ez zela orain dela urte bat hasi egoera hau, baizik eta 76 urte hauetan ez hainbestinoko zakarkeriak, baina Israelek egin ditu bizpahiru urtetik olako bombardaketak, olako hilketak izugarriak egin ditu beti, erabat. Eta Israel gero eta handiagoa da eta Palestina gero eta txikiagoa, bai? Hori da kolonizazioaren eragina hori, ez? Gelditu gabe egon da urte hauetan guztietan, ez da oraingo gauza bat. Eta zergatik izan du hainbeste oihartzun azken aldian? Bueno, zakarkeri handiagoa izan delako, ez? Lehen izaten ziren beste, bizpahiru urtetik beti egin dituelako bombardeaketak eta kanporatzeak, bai? Desplazamendu horiek jendea bultzatzen, bai, kanpora edo Palestina bertan errefuxiatuen eremuetara bialduz. Baina oraingoan dimensio izugarriak hartu ditu, ez? Txikitu du Gaza osoa. Txikitu ditu eskolak, unibertsitateak, elizak, mezkitak, lantegiak, dena txikitua dago, non bizi dira, denda kanpainetan bizi dira gaur egun, ez? Eta ez diotelakoz handik ateratzea uzten ere, ez? Lehen, orain Israel den entitate sionista horretatik errefuxiatu ziren Gazan edo Zisjordaniako beste eremuetan edo inguruko herrialdeetan, bai Jordanian, bai Egipton, Sirian, Libanon, eta bat, ez? Baina orain ez diete uzten ateratzea ere. Orduan, bombardeatu, egunero, iaia urte bat, ez? Orduan, hau izan da zakarkeririk handiena, eta gainera denok dakigu, umeak direla erdiak, hildakoak, ez? 20.000 igual ume hildako, emakumeak, eta ez dela esaten duten bezala Hamasen aurkako borroka bat, baizik Palestinaren aurkako genozidio bat. Eta zuk uste duzu pentsatua dagoela apropos umeen eta emakumeen kontra joatea? Bai, noski, ez? Umeak dira geroko bidea,
emakumeak hori sustatzen dutenak, ez? Eta hori moztu nahi dute, hori mozten ari dira, ez? Baina dena, palestinar populazio guztia bota nahi dute, dena. Eta hori da Nakbaren berezitasuna, ez? Izan ditugu beste gerra batzuetan edo, adibidez, holokaustoa edo apartheid Hego Afrikan, baina honen ezaugarri berezia da Nakba hori, ez? Eta Nakba da, berez esan nahi du hondamendia, baina hondamendi horren azpian desplazamentua, gehien bat, ez? Jendea kanporatzea, hasi zenetik, 48-tik, 48an, 700.000 pertsona bota zituzten gaur Israel deitzen den horretatik, 700.000. Errefuxiatzen, hasi ziren orduan, eta jarraitzen dute errefuxiatzen alduten tokian. Eta orain, etzaile uzten ateratzea ere, orduan. Eta zergatik uste duzu hau gertatzen jarraitzen dela? Zergatik estatuek ez dute ezer egiten honen kontra? Ez dute mendebaldeeko estatuek ez dute ezer egiten, eta estatu batuak beto eskubidea du Nazio Batuen erakundean, eta beto horrekin babesten du Israel eta bere proiektua. Eta bere proiektua ez da Israelena bakarrik da, mendebalde osoarena, kapitalismoaren barruko sistema edo kolonizazio bat. Orduan, beste kolonizazio batzuk izan ditugu historian zehar, bukatu direnak nola hogala, neokolonialismo baten barruan egon arren, baina kolonialismoak gehien bat bukatu dira. Baina hau ez da bukatu, hau da gaur eguneko kolonialismo izugarriena, gogorrena, ez? Eta hasieratik desplazamendua, Nakba hori, ez? Kanporatzea. Beste kolonialismo batzuk bizitu dira bertako jendearekin nahastuta, ez? Baina Israelen ezaugarri bat da erlijioan oinarritzen dela. Beste batzuk ere, kristauak eta horiek ere beren erlijioa hartzen dute nolapait beste arma bat bezala, baina Israelek estatu judutarra nahi du. Judutarra da, judutarra hasieratik eta horrela jarraitzen du orduan teozentrismo baten egoeran gaude. Orduan, judutar ez den guztia, kanpora, judutar guztia edozein tokitzakoa dela ere, joan daiteke Israelera. Orduan, Israelen populazioa ez da bertan jaioa, oso gutxi dira bertan jaioak, 120 edo, eta 76 urte daramazkigu kolonizazioarekin, baina 180 da kanpotarra, estatu batuarra, gehien bat, europearrak, alemaniarrak, austriarrak, inglesak, errusiarrak, argentinarrak, pila bat, milioi bat baino gehiago argentinar, eta edozein pertsona judutarra izan ezkero joan daiteke arara bizitzera, kolonizatzera, kolonietan ematen diete etxea, lana eta benga, kolonizazio prozesu horietan. Ez dago ere Israelen oreka bat, inoiz, ez? Asko joaten dira bizitzera, baina asko kalde egiten dute baita ere urte hauetan guztietan, olako sarraskiekin eta olako egoerarekin oso itxusia delako zorro bizitzea, ez? Eta nola da posible egitea, judutarrek egitea hori? Haiek lehendik jaso izan badute errepresio hori? Bai, harritzekoa dirudi, baina orain gerotak gehiago agertu dira loturak sionismoaren eta nazismoaren artean. Orduan, naziek egin zutena judutarrekin ere, nolapait lotua zegoen, edo lotu zuten, behintzat naiz hasieran igual ez izan hola, baina lotu zuten proiektu kolonial honekin. Orduan, judutarrak bultzatu Europatik, kanporatu Europatik, baina Israel sortzeko. Israelko kolonia horiek betetzeko. Eta beren proiektu hori bultzatzeko. Orduan, nazismo eta sionismoa
lotuak daude. Ez da, holokaustoa sufritu zutenak egiten ari direla, ez, hau da, proiektu sionista bat, Europan sortu zena, europearrak sortu zutena, eta Palestinara eraman zutena. Beste leku batzuk ere pentsatu zituzten, Argentinan, Afrikako beste herrialderen batean, toki ezberdinak pentsatu zituzten, baina erabaki zuten Palestinan. Eta hor hasi ziren, Europako judutarrak eramaten, bialtzen, beste toki batzuetara etzioten uzten, estatu batuetan etzioten uzten adibidez sartzea hasieran, eta orduan bultzatzen zuten Israeleko kolonizazio hori. Eta mugimendura bueltatzen, nola antolatzen zarete adibidez egun normal batean, nolakoa da zuen lana mugimenduan? BDZ barruan? Urte hauetan guztietan egon gara, esan dizuten arlo ezberdin horietatik, ez? Bai boikot kulturalean, bai kiroletakoan, ekintza ezberdinak eta lantzen, onera etorri direnean kirolariak, Israeldik edo onera etorri direnean hango musikariak, ez bertakoak direlakoz bakarrik, baizik eta nolapait Israelgo aurpegia zuritzeko direlakoz, haien enbajadoreak, Israelen enbajadoreak direlakoz, eta inoiz ez dutelakoz salatzen Israelek egiten dituen sarraski eta genozidioak. Orduan, horiekatek egiten zaie boikota, bai, hori, kirol, kultura, akademikoan, eta gero armamentistikoan eta diplomatikoan eta desinbertsioak, enpresa pila bat ditugu harremanetan daudenak, ez? Israel sartua dago gure bazter guztietaraino ia, ez? Orduan, baditugu hemengo enpresak, CAF edo Trenasa, Castejonen, trena egiten ari dena eta trena hori egiteko palestinar jendea botatzen du, desplazatzen du, kolonizatzen du. Orduan, horren aurka ekintza pila bat egin ditugu, CAF eta Trenasaren aurka. Torres ere badakigu, hemen hurbil noainen daukagun enpresa bat eta dronak egiten dituena eta Israelera bialtzen dituenak armak. Israeleri erosten zaizkio gauza pila bat, hemen, HP ordenagailuak edozein tokitan dauzkagunak eta instituzioetan gehien bat dauzkagunak, hortik datoz, naiz estatu batuetatik etorri, baina enpresa Israeldar edo Israelekin harreman zuzena dutenak dira, ez? Duan, guk 20 urte hauetan gauza horiek bisibilizatzen, ikusiarazten eta boikotekintzak egin ditugu, ez? Han eta hemen, baina jende gutxi izan gara, 20 urtetan egon gara oso jende gutxi, baina ere gauza asko egin ditugu, ez? Eta orain urte honetan, olako zakarkeri honen aurrean, hurbildu da askoz jende gehiago, eta orain talde importantea gara hemen eta mugitzen dugu eta ari gara lanean, ez. Sortu zenean zenbat zineten? Sortu zen Komite Internazionalistaken barruan, Euskal Herri mailan, iparralden baita ere, eta baita ere modu berean sortu zen estatu mailan, Reskop edo BDS-ren inguruan, eta Europan hasi zen, eta baita ere Ameriketan eta Afrikan eta toki askotan, ez? Orduan, zenbat ginen, igual 5, 10, 20, hortik ez ginen pasatzen. Euskal Herri mailan gehiago, baina Nafarroan eta horrela ez gehiago. Baina orain handitzen joan gara, baina olako egoera odoltsua daukagulako, ez? Eta, irailerako hainbat ekintza prestatu dituzu, ez da? Bai. Alde batetik manifestazio bat daukagu, gero hainbat
hainbat kontzentrazio... Bai, bueno, kontzentrazioak urte honetan zehar egin ditugu astero, bat utzi gabe, udan ere deskansurik gabe, asteartero udaletxean, 6:00 egin ditugu. Zergatik, lehendik hasiak ginelako eta bagenuelakoz nolapait ohitura hori edo, lehen egiten genuen hilabetean behin. Baina, hau, hasi zenean, ja prestatuak nolapait aurkitu gintun egoera honek, ez eta orduan hasi ginen astero eta jarraitzen dugu astero. Batzutan konzentrazioa, beste batzutan manifa, baina horrela. Eta jendea mantendu da, hasieratik, lehengo astean ere nahiko jende egon zen, nahikoa da 200 pertsona, bai? Eta hori ez da asko, baina guretzat bikatu izatetik, olako mugimendu bat sortzera eta jende hori prest egotera beste lan batzutan sartzeko eta egiteko eta lan asko egin behar da atzetik, ez? Boikota ziklismoari buruz orain egon dena, olako gauzak egiteko jendea behar da eta denbora behar da eta gauza asko dago antolakuntzaren inguruan, ez? Orduan, hori izan da urte honetako lan garrantzizkoena. Gero, egon dira, 2 hilabetero edo 2 hilabetetik, bai Iruñan edo bai nazio mailan, beste mobilizazio handi batzuk, igual 6.000, 8.000, 10.000 pertsonekoak, Beasainen kafen aurkako mobilizazioak baita ere, eta zer gehiago daukagun? Zuk aipatu duzu, bat da, datorren larun batean, egongo dena, bizi martxa. Badago, bizi fest edo beste batzuk antolatzen duten bizikleta martxa bat, eta horren barruan, sartuko gara berezetakoak, gure ikurrak eta gure mezuak, eta kartelak, pankartak eta bar. Baina ez bakarrik Iruñan, baizik baita ere beste toki batzuetan. Herrietan, adibidez, Larrauntalekun berri, Basaburu eta Imotz, Agoitzen, Lizarraldean, Burlata eta Tarrabia, ez zaizkit etortzen orain, baina badaude beste herri gehiago ere, mobilizatuko direnak datorren larun batean bizi festa horrekin. Eta zergatik bizi festa bat? Lehen da bizi sartu ginelakoz bizi fest horren barruan. Eta orduan, beste modu bat ikusarazteko edo aldarrikatzeko Palestina bizi festa eta festa da, ez? Baina zergatik festa baten barruan, esparru guztietan egon behar dugulakoz eta beti esaten genuena jaiak bai eta borroka ere bai, ez? Orduan, jaien barruan ere eta udan zehar herri askotan, toki askotan egin dira aldarrikapenak festen barruan. Hemen Berriozarren ere, lehengo astean egon zen, ez? Manifestazioa eta horrela. Orduan, holakoak. Bizi martxa edo bizikleta martxa, bai? Hori. Gero, aipatu duzu manifaren bat ere, bai? Hori baino lehen, badugu 28an, CGT-ek eta berezetak ere parte hartuta, greba eguna deitu dute estatu mailan. Hemen greba egiteko ez da ikusten indarrik, beste sindikatuak ez direlakoz elkartu edo CGT-rekin, eta mugimendu eguna edo. CGT-ek eta guk babestuta egingo da. Oraindik prestatzen ari gara, zer egin eta horrela, baina 28a berehala da. Orduan, gero, aipatu duzu baita ere beste manifa bat. Urte bat bete behar dugu genozidio honekin, ez? Orduan, genozidio hau, naiz eta lehen esan dugun bezala, beste genozidio batzuk egon diren, baina hau hasi zen urrian. Urrian eta horren anibersario horretan, urte muga horretan, egingo dira manifa bereziak ere, toki askotan.
Mani Nazionala Bilbon deitua dago, bostean, eta baita ere Iruñan. Zergatik bi, pentsatzen genuen jende asko ez dela joango Bilbora behar bada, taldetxo bat joango da, baina ez hainbeste, eta hemen ikusten genuen jende gehiago mugitu genezakela Iruñan eginda, ez? Bai herrietatik edo bai Iruñan bertakoekin. Orduan egingo dugu goizean edo eguerdian izango da Bilbon, eta Iruñan arratsaldean 6etan horren inguruan. Orduan hori daukagu orain programatua. Eta gero daukazu zinemaldia. Palestinar hori. Hori da. Bai, orduan hori pixka bat ikusiko dugu orain. Zinemaldia hasiko da, laugarren zinemaldia da, laugarrena, orduan esan nahi du beste 3 zinemaldi egin ditugula, orduan beste urte hauetan ere ez garelakoz geldi egon, ez? Eta aurten izango dira 3 asteazkenetan, 3 asteetan zehar, 7 tardietan, filmotekarekin koordinatuta, bai? Beti egin ditugu, beste 3 zikloak ere filmotekan izan dira, eta oraingoak ere. Orduan, asteazkenero, amaika da, ez dakit. Asteazken honetan, hurrengoan eta hurrengoan. 3 aste horietan izango dira 3 pelikula dokumental. Eta ze pelikula dira? Eskertu filmotekari, eman digun babesa, eta eman dion zabalkuntza hau bai beste urteetan eta bai oraingoan ere, ikusarazteko nolabait Palestinako zinema. Ez Palestinari buruzko zinema, baizik Palestinako zinema, gehien bat. Orduan, naiz eta egoera larri hauetan bizi erabat, baina ekoizpen garrantzizkoa dago, industri zinematografiko garrantzizkoa esan daiteke, zuzendari asko, bai gizon eta bai emakumeak, eta bai dokumentalak eta bai fikziozko edo pelikulak, bai? Gehien bat bertako egoera salatzeko edo ikusarazteko, ez? Gehien bat esan daiteke zinema sozial eta politikoa dela. Ez da fikzio jajaja, ez? Orduan, gaiak guk ekarri ditugu, mostra bat ekarri dugu, 3 olako, ikusteko, jorratzeko, analizatzeko bertako egoera, bai? Eta zer nolako harrera izan du 3 urte hauetan? Oso ona, naiz eta olako egoera ingogorra ez izan, beti bete dugu, egunero, bai? Eta pelikula ondoren egoten da eztabaida eta jendeak eskertzen du, parte hartzen du, eta horrela ez. Orduan, orain ere hori espero dugu, ez? Hori espero dugu. Txartelak hartu daitezke, bai filmotekan bertan, bai baluarteko lehatiletan, web orrialdean ere eta telefonoz ere. Orduan, hartu lehenbailen, esango diogu jendeari, bukatuko direlakoz. Eta ekimen ezberdin hauetara garrantzitsua iruditzen zaizue jendea gerturatzea? Noski, edozein gauza egiten dela, boikotari buruzko edozein ekintzetan parte hartzea oso garrantzizkoa da, boikot ekonomikoan konsumoari dagokionari buruz edozeinek egin dezake, baina ez dugu bakarrik gelditu behar gure etxean egiten dugunarekin, baizik eta nolabait atera behar dugu gure kaleetara eta gure gobernuei exigitzera esan dugu gure gobernuak konplizeak direla, Mendebaldeko gobernu guztiak iaia konplizeak dira, naiz eta Sánchezek esan Palestinako estatuaren sorrera babesten duela edo onartzen duela bere hori.
Palestinako estatua bezala, ez? Baina zer, hori da oso simbolikoa, baina Estatu Espainiarrak ere ez ditu moztu harreman diplomatikoak, enbajadak hor jarraitzen du irekia, enbajadorak hor jarraitzen du, bai? Ostikoak ematen alde guztietatik. Orduan hori salatu behar dugu, eta holako ekintzekin eta azterketakin bultzatu dezakegu, ez? Gero eta jende gehiago baldin bagara zerbait egiten dugunak, errexago izango da sistema kolonialista apartheid honekin bukatzea, ez? Eta zer espero duzue mugimendutik ekintza hauetaz? Bueno, ez dugu nahi bakarrik gure jakintzan gelditzea guk jakitea zer gertatzen denez, baizik jakite horrek, ezagutze horrek bultzatzea ekintzara. Bestela ez dugu etxean gelditzen bagara deus egiten gure jakinduriarekin. Jakin behar dugu, baina pauso bat emateko eta gure gobernuei exigitzeko nazio batuen legedia betetzeko, ez? Zergatik hemen hainbeste Europan aldarrikatzen ditugunak giza eskubideak eta gero besteentzat ez dago giza eskubide horiek? Zapaltzen jarraitu dezakegu? Bueno, Txuri, mila esker gurekin hitz egiteko ratutxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz baten diren ekintzak eta egoera hau, ean ze norabide hartzen duen. Helburu orokorra da, egoera hau aldaraztea, genozidio hau geldiaraztea, eta harreman diplomatiko, komerzial, armamentistiko guztiak etetea. Hori da helburua, eta horrengatik egingo dugu lana beste denbora honetan ere, eta zenbat eta jende gehiago etorri horrela. Orduan, esan behar da oso pelikula bitxiak direla, bai lehendabizikoan errefuxiatuen egoera Libanon eta horrela ikusten da, bigarrenean Gazan izan zen beste sarraski bat 2014an, eta hor egon ziren 2300 hildako edo horrela, horien artean umeak ere, eta 10 umeen bizimodua erakusten du, hori dokumental moduan. Eta hirugarrena da oso bitxia, oso minimalista, da zuzendaria bera da aktorea ere. Eta oso nik ikusi dut filminen, eta oso berezia da, polita, bai? Nazareten sortua, orduan, egoera ezberdinak ikusten dira, errefuxiatuak, umeen egoera Gazan, eta gero honena, hau Nazareten jaioa da, eta Nazaret dago sionismo entitate horren barruan, Israelen barruan, ez? Alde egiten du Parisera, Nova Yorkera, Palestinatik eskapatu nahian edo gela, baina ikusten du Palestina bere gorputzan dagoela, ez? Eta orduan edo zintokitan ere Palestina hor daukala, ez? Aurrean. Bueno, orduan konbidatu zinemara etortzeko eta beste ekintzetan parte hartzeko. Bueno, ea jendea gerturatzen den. Bai, segurazki. Bueno, zuri eskerrak eman berriro ere gurekin egoteagatik eta ea hurrengo batean egun garen. Bai, jarraituko dugu. Eskerrik asko zuei. Bueno, agor. Aio. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, euria egingo du, batez ere eguerditik aurrera eta ipar partean. Goizean, hodeiak ugarituz joango dira, eta eguerditik aurrera hodeiak izango dira nagusi. Araba eta Nafarroa hegoaldean izan ezik, horietan ostarte zabalekin jarraituko dute. Kantauri isurialdeko zenbait lekuetan euri txikia egingo du, arratsaldean eta gauean leku gehiagotan. Mendebaldetik joko du haizeak hasieran eta eguerdian ipar-mendebaldera egingo du. Temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Asteartean orduak aurrera egin ahala hobekuntza nabarituko dugu.
Euria egingo du berriro ere ipar partean, ugariago, Kantauri isurialdean, ekialdean eta batez ere egunaren lehenengo partean. Arratsaldean atertu egingo baitu. Araba hegoaldean eta Nafarroa erdialdean eta hegoaldean oro har eguzkitsu egongo da, naiz eta goizean hodeiguneak ikusi. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean biziago. Temperatura maksimoak zertxobait jaitsiko dira. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.